kaleak itxaropen ez betea. Irrintzien oi hartzunak izten du doinu berri bat. Zortzi puntako izarra errizar honen gainea. Hasi gara mende berri honekin batera hainbat kontu garbi izaten. Behintzat bost gauza oso argi ditugu. Lehenengoa, gure herriak bere etorkizuna eraikitzeko burujabetza osoa behar duela. Bigarrena, Espainiar eta Frantziar estatuen estrukturen barruan ez daukagula burujabetzarako inolako aukerarik. Inolako aukerarik. Espainiar eta Espainia eta Frantziarekin ez dago zereginik. Eta gainera, dependentzia egoera honetan hipotekatzen ari gara, bai klabe politikoan, kulturalean, ekonomikoan, sozialean, arlo guztietan, dependentzia egoera honetan gure herria hipotekatzen ari gara. Hirugarrena, estatuekiko harreman negoziazio eskema bilaterala aldebikoa, hori kontu zaharra da, hori agortuta dago, hori kimera bat da. Bide horrek gure dependentzia estatusa betikotzea besterik ez dakar. Laugarrena, aurrekoaren ondorioz, alde bakarreko bidea da, gelditzen zaigun alternatiba eraginkor bakarra. Prozesu independentista bat martxan jarri eta aurrera egitea. Ez dago beste biderik. Eta bosgarrena, eta oso garrantzitsua, hori posiblea da. Hori posiblea da. Konbentzituta gaude inoiz baino aukera hobeak ditugula.